Atxaldeon, honekak eskerrak eman nahi dizkizue bereziki bi hizlariei eta Goreti eta Naia, eta baita ere gaur onera etorri zareten guztiei, eta etxetik ikusten ari direnei baita. Euskal Herriko Unibertsitateko Psikologia Fakultate ikerlariak dira, Goreti irakasle agregatua, eta Naia doktoretza tesia burutzen ari da gaiaren inguruan. Biak Qualiker ikerketa taldeak idea dira. Zeina gaitasun sozioemozionalen ebaluazioa eta sustapena ikertzen dituen bereziki. Beste psikologo taldeekin batera oroitu liburua argitaratu dute. Honeka, udan jarri zan beraiekin kontaktoan eta oso azkar prestatu dira baimena eman ziguten eta orduan segitun antolatu egin dute eta errestasuna eta prestatuzasuna izan dezuelako, eskerrak eta hasiko geha hitzaldiarekin. Eskerrik asko. Bueno, arratsaldeon guztioi, gu Goriti Soroa eta Naia Arros gea, eta nekanek esan duen bezala, gaur Emoroitu programa aurkeztera gatoz. Emoroitu da, adineko pertsonengan gaitasun sozioemozionalak sustatzeko prestatutako programa, batez ere narriadura kognitiboa prebenitzera zuzenduta dagoena. Gaurko aurkezpen hau, 3 zatitan banatu dugu. Lehenengo zatian testu ingurua edo proiektuan nundik nora dijoan pixka kontatuko dizuegu, nundik sortu zen. Gero zahartze aktiboa eta gaitasun sozioemozionalen arteko erlazioa hitz egingo dugu. Eta 3. zatian Goretik Emoroitu programa zuzenean aurkeztuko digu. Gero bukaeran ere izango dugu galderak eta zalantzak erantzuteko tartetxo bat. Emoroitu programa Euskal Herriko Unibertsitateko Qualiker ikerketa taldean garatutako proiektu edo programa bat da, Zita Alzheimer Fundazioarekin lankidetzan. Zita Alzheimer da, hemen Donostian dagoen Alzheimerraren aurkako terapia aurrerakoiak bilatzen dituen irabazi asmorik gabeko fundazioa, eta beraiek zuzentzen dute Zita Go-on ikerketa. Zita Go-on ikerketan hor kokatzen da Emoroitu programa. Zita Go-on, bere oinarria dauka eredua jarraitzen du 2015 urtean Finlandian diseinatutako ikerketa batean. Ikerketa hortan 2 urtez erakutsi zuten garunarentzat osasuntsuak diren bizi ohiturak jarraituz, hau da, dementziaren aurka besten gaituzten faktoreak sustatuz eta aldiz ere arrisku faktoreak kontrolatuz, narriadura kognitiboa, Alzheimerra eta bestelako dementziak prebenitu daitezkela erakutsi ziguten, eta Zita Go-on ikerketak egin duena da eredu hori jarraitu eta gure testuinguru soziokulturalera moldatu. Zita Go-on da, esaten genuen bezala, dementzia prebenitzera zuzenduta dagoen ikerketa multidominio edo multikomponentea. Multikomponentea esan nahi du alderdie edo komponente desberdinak lantzen ditugula, narriadura, Alzheimerra eta bestelako dementziak prebenitzeko. Eta 5 dira lantzen ditugun komponenteak. Alde batetik, entrenamendu fisikoa, ariketa fisikoa, honetarako Zita Alzheimer Fundazioak Nafarroako Unibertsitate Publikoarekin lankidetzan dabil, nutrizioa edo elikadura izango litzateke lantzen den beste komponente bat, eta honetarako Baskulinari Zenterrekoekin lankidetzan daude,
Hirugarrena izango litzateke arrisku kardiobaskularreko kontrola, hau da, kolesterola, hipertentsioa, azukrea, eta alderdi hau zuzenean Zita Alzheimer Fundaziotik daramate, eta baita entrenamendu kognitiboa ere, beraiek lantzen dute zuzenean. Eta 5. alderdia edo konponentea izango litzateke gaitasun sozioemozionalen lanketa. Eta horretarako Euskal Herriko Unibertsitateko Qualiker ikerketa taldearekin kontaktuan jarri ziren, programa edo formakuntza bat diseinatzeko. Eta hortik sortzen da hemoroitu programa edo proiektua. Zita gogoan ikerketa nahiko potoloa da, sendoa, eta diru laguntza desberdina jasotzen ditu, Zientzia eta Innovazio Ministeritzatik, Europar Batasuneko fondoetatik, Gipuzkoako Foru Aldunditik, eta baita Eusko Jaurlaritzatik ere. Pasako gea... Zita gogoan ikerketa sortu aurretik, Beasainen 2018-19 urte inguruan uste dut, ikerketa pilotu bat egin zen. Ikerketa pilotu honetan, alderdi guztiok horiek landu ziren, 30 pertsonekin, Beasainen, eta ikerketa pilotu honek erakutsi ziguna zen, ikerketa hau eskala handiago batean ere bideratu zizakela edo genezakela Donostia edo Gipuzkoa mailan. Eta hortik pasa ginen goizaindu ikerketa pilotutik Zita gogoan ikerketa ja handiago horretara. Eta esan bezala, horiek dira lantzen genituen 5 alderdi desberdinak, guztiak zuzenduta narriadura kognitiboa, Alzheimerra eta bestelako dementziak prebenitzera. Azkenean hau da, gure garunaren osasuna zaintzera bideratuta dagoen bizioituren aldaketako ikerketa bat, proiektu bat. Zergatik da beharrezkoa horrelako proiektu bat martxan jartzea? Datuek erakusten digute, 2019 urtean, Europa mailan adineko jendea kopurua 80 milioi ingurukoa dela, zela. Aurre ikusten da, 2050 urterako adineko jendea ia 130 milioietara iristea. Kontuan izan da, dementzia bat garatzeko arrisku faktore esanguratsuena eta gainera aldagarria ez dena, adina dela eta bizi etxaropena gero eta altuagoa daukagula, buruan izan behar dugu, azkenean geroz eta papeleta gehiago edo aukera edo arrisku handiagoa daukagula dementzia bat garatzeko. 2019 urtean, Espainia mailan 700.000 pertsonak Alzheimer diagnostiko bat zuten, eta aurre ikusten da gauzak horrela jarraituz gero, 2050 urterako, kopuru hau bikoiztu daitekela. Horregatik, egoera honen aurrean, dementzia prebenitzeko estrategia eraginkorrak aztertzea, politika soziosanitarioak proposatzea eta beharrezkoa da. Honela egingo diogu dementziaren erronkari aurre. Gero gainera, dementziaren erronka oso zabala da, maila desberdinetan eragiten du, politikoki, ekonomikoki, osasun mailan, eta genero ikuspegitik aztertu beharreko zerbait da ere, ze dakizuenez, zaintza kuestioak edo emakumeengan jasotzen ditugu batez ere. Orduan, zentzu hortan, dementziaren erronka potentea daukagu aurrean.
Erronkani aurre egiteko, lehen da bizi egin behar dena da, biztanleriaren zahartze modua aztertzea. Eta ikerketa desberdinek erakusten digute, zahartze osasuntsu bat lortu alizateko, faktore desberdinetan eragin behar dugula. Faktore desberdini hauek asko dira, anitzak, eta ikusi da, erakutsi dute ikerketek, faktore horietan eraginez gero, gure osasunaren pertzepzioa hobetu daitekela, eta honekin batera gure bizi kalitatea ere. Eta izan ere, badago ikerketa bat erakusten duna, 2019 urtekoa, erakusten duna, adineko pertsonen artean, 45,5%ak beraien osasuna ona edo oso ona dela adierazten zutela. Eta datu hau ondo dago, baina hobetu daitekeen zerbait da, eta hobetu beharrekoa. Orduan, ikusi da, zahartzaroan aldaketa desberdinak jasaten ditugula, bai biologikoki, psikologikoki eta baita sozialki ere, eta ikerketa honek erakusten diguna da, adineko pertsonengan hezkuntza emozional egokia, arazo psikologiko, kognitibo eta medikoetatik babesteko faktore oso garrantzitsua izan daitekela. Honi lotuta, esaten genuen, bigarren zati hortan, hitz egingo genuela zahartze aktiboak eta gaitasun sozioemozionalen arteko erlazioaz. Hemoroitu, hemen aurkezten dugun paradigma edo zahartze aktiboaren paradigmaren enfokea hartzen du. Zer esan nahi du hau? Honen oinarria da, zahartze arrakastatsu bat lortu alizateko, gure independentzia eta autonomia mantentzen laguntzen dizkiguten estrategiak eta moduak bilatu behar ditugula. Honekin lotuta, duela urte batzuk, Osasun Ministeritzak argitaratzen zuen honelako gida bat, bai biztanleriarentzat orokorrean eta baita medikuentzat ere. Eta bertan ikusten da, landu beharreko edo zahartze osasuntsu bat eta arrakastatsu bat lortu alizateko, landu beharreko ezaugarrietako bat edo faktoretako bat dela ongizate emozionala. Hori klabea dela. Eta ongizate emozionalaz hitz egiten dugunean, hainbat gaitasun sozioemozionalei egiten diegu erreferentzia. Adibidez, hemengo ikerketa horretan, 9 gaitasun sozioemozionaletaz hitz egiten digute. Atentzio edo arreta emozionala, komunikazio emozionala, erregulazio emozionala, asertibitatea, empatia, optimismoa, horrelako 9 planteatzen dituzte. Eta hauen bidez, azkenean, lortzen duguna da, gure autoezagutzan sakontzea eta honekin batera autoerregulatzen jakitea. Honen emaitza da azkenean autoeraginkortasuna ikusten duguna. Eta autoeraginkortasunak esaten edo erakusten diguna da bakoitza bere buruarekin, bere ideia eta bere baloreekin koherente izaten bizitzen. Gaitasun sozioemozionalak lantzeko beharrezkoa da adimen emozionalaz hitz egitea. Adimen emozionalak modelo desberdinak aurkezten dizkigu, alde batetik modelo mistoak eta bestetik gaitasunetan oinarritutako modeloak. Hemoroitu programan gaitasun modeloan oinarritu gea, ze Maier eta Salobei autoreak planteatzen dute adimen emozionala entrenatu daiteken zerbait bezala. Emozioak garunean sortzen dira, hori argi eduki behar dugu, eta garuna muskulo bat da. Orduan, entrenatu daitekeen zerbait da. Eta honekin batera, emozioak ere entrenatu daitezke eta landu. Eta hori da, pixkat, hemoroituren eginkizuna edo.
Eta gainera, adimen emozionalaren inguruan ikerketa pila bat daude, bai, asko aztertu da, eta onura asko eta oso anitzak erakusten dizkigu adimen emozionalaren lanketa, bai. Alde batetik ikusten dugu gure bizitzarekin zoriontsuagoa bizi gaitezkela, bai, asebete edo gogobetetasun hori handitu egiten dela, bai, gure kalitate edo bizi kalitate pertzepzioa areagotu egiten dela. Baita ikusten da dela adina joan ahala ez dela galtzen den gaitasun bat, baizik eta mantendu egiten dela eta zenbat eta gehiago praktikatu, orduan eta onura handiagoa ematen digula. Ikusten dugu ere, zoriontasun subjektibo hori edo ongizate subjektibo hori ere areagotu egiten dela, bai, gure buruarekin daukagun sentimendua onuragarria dela, bai. Baita, ongizate psikologikoaz hitz egiten du, azkenean sentipen hori areagotzen delako, bai, ekilibrio edo oreka emozionala mantentzera laguntzen digulako. Zentzu honetan ere, edo honekin lotuta, emozio negatiboak kontrolatzeko edo erregulatzeko ere gaitasuna ematen digu, eta zentzu honetan ere onuragarria da. Eta gure bizitzako etapa desberdinetan agertzen diren egoerei aurre egiteko ere erramintak ematen dizkigu, bai. Orduan ikusten dugu adimen emozionala lantzea oso onuragarria izan daitekela eta honela gure gaitasun sozioemozionalak sustatzea, bai. Honekin, orain Goretiri pasako diotitza, berak ere moroitu programa pixkat sakonago esplikatzeko, ikusteko zer den benetan lantzen duguna saioetan, bai. Eskerrik asko, Naia, eskerrik asko denoi, etortzeagatik ere, eta etxetik ere begirado denoi, eta eskerrik asko Nekane, antolatzaileei, Oneka, eta hori, mila esker interesagatik. Azkenen interes handia pizten duen gaia da, gure burua zaintzea zaigealako, eta gaur goizean bertan entzun dut, inteligencia emocional artificial, orduan, la inteligencia artificial de las emociones. Orduan, pixka beldurgarria da, datorkigun panorama, eta inoiz baino garrantzitsua da, gure buruaren jabe egitea, euskeraz dela buru jabetza, empoderamiento, gure buruaren jabe egitea eta gure oroimenen jabe egitea ere, gure identitatea ez ahazteko, ez da. Eta Nahiak esan duen bezala, entrenatu daitekeen zerbait da, eta programa hau horretara bideratuta dago, bidai pertsonal bat egitera, 16 fase ezberdinak bizita gero. Zergaitik izenburu hau, emo oroitu, aukeratu genuen, emo dalako emozioak, da energia, eta movere, izango litzateke mugimendua. Orduan izango zen, latinetik etorritako hitz bat, mover hacia el exterior, energia que me lleva a una tendencia de acción, ezta? Emo alde batetik eta bestetik oroitu edo recordar. Datorrela ere latinetik, rekordisetik, volver a pasar por el corazón, ezta? Eduardo Galeanok esaten ziguna. Orduan, emozioi esker oroitu, nor naizen, ez? Emozioak biziz, ezagutuz, eta horietan sakonduz, horiei esker ez naiz ahaztuko ni nor naizen, ez? Horrelako hitz joku bat. Eta, entrenamendu honen helburua bikoitza izango litzateke. Alde batetik, Nahiak esan duen bezala, gaitasun sozioemozionalak sustatu, entrenatu, eta gure egunerokoaren parte bilakatu, eta bestetik, entrenamendu horri esker, gure osasun mentala hobetu, eta osasun fisikoa hobetu, ez? Zehazki, antsietatea, depresioa, eta oraimenarekin zerikusia daukaten nahasteak hobetu edo prebenitu. Sintomatologia hori gutxitu edo frenatu. 6 bloketan ezberdindu dugu, esan bezala bidai pertsonal bada, taldeka egiten deguna, baina bidai pertsonala,
psikohezkuntzarekin hasten gea, entrenamendu sozioemozionalaren abantaiak eta aipatuz, adimen emozionala zertan datzan, pixkat alderdi teorikoago bat, ulertzeko nun gauden, eta gero ja gaitasun emozionalak, kontzientzia emozionala, komunikazio emozionala, erregulazio emozionala, eta amaitzen dugu bakardadearen inguruko hausnarketa batekin. Bakardade desiratua, ez desiratua, hautatua. Pixkat beste modu zehatzago batera aipatuz, 6 gaitasun hauek desglosatuko egongo liakete hor eskubitan, ez? Eta zehazki, sarreran pixkat komentatzen dugu COVID garaian, COVID garaiak ze inpaktu ekizuen guregan, distantzia fisikoa eskatu ziguten garai hortan nola distantziatu ginen emozionalki eta sozialki ez da gure artean, eta horrek nola eragin digun gure antsietatean, gure orduritasunean, gure tristuran, doluak eta barrez, eta ze beldurrak piztu zizkigun, ez? Eta horren inpaktoa. Bigarren blokean ja sartzen gea, nor naiz ni eta autoezagutza saiatzen gea sustatzen, ez? Oroimen emozionala, arreta emozionala, eta gero loa, insomnioa, psikosomatikan ere sartzen gea pixka bat, horre denak nola eragiten dit nire gaixotasun fisikoetan, eta bar. Nor naiz ni. 3. blokean, bigarrena balin bazan ni izaki emozional bezala, 3. izango zen nor naiz ni harremanetan. Izaki sozial bezala, nola harremantzen naiz besteekin. Eta hortarako, garrantzitsuak 3 gaitasun hauek. Lehenengoa, nire emozioi arreta jarri, zuekin, interaktuatzen ari naizenen, edo bilobekin, anai-arrebekin, bizilagunekin, lagunekin. Eta antzematen jakin ere ez, bestean nola ari da sentitzen, edo nola inpaktatzen dion, nire hitzak, nire haserreak, nire urduritasunak. Beste gaitasun bat, emozioak nola adierazte ditut, nola komunikatzen naiz emozionalki. Saiatzen naiz ez errez kontatzen netaz, ez sakontzen, superfizialtasun hortan bizitzen, saiatzen naiz biluisten eta hortik sostengua bilatzen, eta hortik komunikazio asertibaren garrantzia sartzen dugu. Komunikazio estiloak psikologian 3 banatzen ditugu. Inibitua, isiltzen detena, melotrago con patatas, agresiboa edo oldarkorra, dana kanpora eta errua beti kanpora botatzen detena, eta guk sustatzen duguna da asertiboa eta osasuntxua, ez da? Nire eskubideak aldarrikatu modu osasuntxu batean edo modu sano batean. 4. blokea, pixka bat konplexugoa izango litzatekeena, erregulazio emozionala, nire gazkieguna, nire emozio displazentero edo desatxegin horiek nola bideratu zeozer konstruktibo batera. Nola izan eraginkorra nire kontestuetan, baztakit lan kontestuan, edo lagunekin, edo maitasunean, edo familian, nola izan eraginkorra emozio desatxeginak niri gehiegi harrapatu gabe, sin entrar en el secuestro emocional, ezta? Eta gero ja sartuko ginake teknika aplikatuetan, mindfulnessa, edo arnasketa, erlaxazioa, aipatuko ditudan batzuk. Eta gero ja amaituko genuke bakardadearen hausnarketa horrekin, eta itxiera bezala saiatuko ginake parte hartzaileei laguntzen egunerokotasun hortara eramaten, ez? Búsqueda de actividades significativas edo beraien testu inguruetan, beraien herrietan, Donostin, Beasainen, Tolosan, dana dalakoan. Orduan saio hauek 80 minutukoak dira, ordu terdikoak, danak liburuan daude, eta berez bultzatzen duguna da taldean egitea. Individualki egiten dira hausnarketak, baina talde mailaren babes hori eta konfiantza giro hori da ezinbesteko. Azkenen nik entzuten dut, besteak nola bizitzen duen, besteak nola eraman duen, besteak nola harremantzen dan, ez dakit bere bikotearekin, haserretzen danean, eta hori dena azkenen horrek aberastu egiten du, ez? 80 minutuko, ordu terdi, beti sarrera bat ematen diogu, dinamika egiten dugu, edo entrenamendua, edo fitxa bat, edo eskutitz bat idatzi, edo egin beharran dinamika egiten dugu, eta itxiera goxo bat ematen diogu. Eta honek, 16 saio hauek daukatena ere da, etxeko lan bat bezala. Elkarrizketa batzuk daude, tematika ezberdinen inguruan, euskaraz eta erderaz, eta orduan, saio batetik besterakoan, elkarrizketa hori entzun eta horren etxeko lanak egiten dituzte.
gai ezberdinen ingurukoak. Beste indargune bat izan daiteke, metodologia parte hartzailea dela, bibentziala dela, oso dinamikoa dela, eta dela GAM edo Grupo de Apoyo Mutuo, elkarri babesteko taldeak sortzen direla, ez? Teknika berritzaileak erabiltzen dira, 3. belaunaldian oinarritutako teknikak, adibidez mindfulnessa edo aipaturikoak, eta gero jolastu egiten dugu. Saiatzen gea, lubrikante emozional hori erabiltzen, ez? Jolasa. Adibidez, bingo de las emociones, emozien bingo erabiltzen dugu, asko gustatzen zaiena, eta horrekin, bingora jolastea bezala, baina zenbakiak erabili beharren, bonbo batetik ateratzen ditugu emozioak. Eta emozio bakoitzaren inguruan, egin behar dugu olako aipamen bat. Noiz sentitu gara beldurtuta, edo ez dakit larrituta, gero emozion letra zopa, gurutze gramak, sudokuak, baina beti terminologia edo hitzaki bezala erabiltzen diren hitzak edo dira emozioak. Hauek adibide bezala, Orduan, beste teknika batzuen adibide gehigarri batzuk jartzearren, hiztegi emozionala sustatzen dugu. Karo, iruditzen zaigu oinarrizko emozioak 4 dira, eta hori egia da. Dira alaitasuna, poza edo plazerra, beldurra, urduritasuna edo, haserrea edo odarkortasuna eta tristura. Baina horietaz gain, 2000 termino emozional daude. Orduan, saiatzen gea ere, pixkat aberasten gure terminologia eukitzeko aukera gehiago ere, ez? Konbertsatzeko eta komunikaziorako ere pixkat aberasteko terminologia hori. Saioetako batean, saiatzen gea gure emozioen aurpegierak eta gorpuzkerak interpretatzen. Esaten dute teoriko batzuk unibertsalak izaten direla, eta emozioak adierazteko garaian gutxi gora bera antzeko keinuak edo egiten ditugula. Begiak altxa, jetxi, ahoa gehiago itxi edo jetxi edo igo. Orduan saiatzen gea jolas baten bitartez identifikatzen emoziok. Bai argazki bitartez, bai gure arteko emoziok. Aurpegierekin, con gestos faciales, edo gorpuzkerarekin ere. Eta gero pixkat aurrerago junda, haue dira adibideak, liburan azaltzen diren adibideak. Asertibotasuna, el péndulo del sí pero no. Eta hemen lantzen dugu nola kostatzen zaigun ezezko bat ematea. Eta are gehiago maite ditugun pertsonei, edo gutzako esanguratsua diren pertsonei. Eta hemen saiatzen gea pixka bat, lasaitasuna edo sustatzen, un no para afuera es un sí para adentro, ez? Ezezko bat esaten detenean, nahi ez detenean zerbait egin, ezezkoa esandakoan, barruraka baiezkoa esaten diot, ez? Eta adibidez olako dekalogo bat banatzen dugu, parte hartzaileen arten, agertzen dela ere liburuan dela, tengo derecho mínimo a 30 cosas. Hemen pantailan 19 jarri ditugu, baina pila badira. Eskubidea daukat akatsak egiteko. Eskubidea daukat noski errespetuz tratatua izateko. Eskubidea daukat ezezkoa esateko errudun sentitu gabe. Alabak esaten ditela, ez dakit bilobak edo dauzkatzuten, baina batzutan, ez? Biloben zaintza asko eskatzen zaie Aiona Monei. Eskubidea daukagu ezezkoa esateko, igual junbarretelako lagunekin kafetxo bat hartzea. Edo eskubidea daukat sentitzen deten mina espresatzeko eta adierazteko eta zuri esateko barkatu hau ez zait gustatu. Edo tratatu diazun modua ez da egokia. Edo gezki sentitu naiz eta hemen utziko dugu elkarrizketa. Eta askotan ahaztuiten zaigu, eskubide hauek gureak direla, ez? Eta saio hau izaten da nahiko potentea o reveladorea de, ostras. Bai, gogora ekartzen dugulako horrelako eskubide guzti horiek dauzkagula, ez? Bai, eta dinamika toksikotan sartzen gea, de bai, eta erruduntasuna pilatzen dugu, ez? Gero, erregulazio emozionalaren bloke hortan sartzen geanen, teknika bat oso erresa dana, eta oso aplikagarria gero etxean, edo autobus paradan, edo autobusan bertan, da body scan edo eskaner korporal, gorputzaren eskanerra, ez? Pelota batekin, edo bola batekin, edo eskuarekin,
begiak itxita eta eroso eserita, saiatzen gea goitik bera gorputz osoa eskaneatzen. Gida batekin, nahia edo beti egongo litzateke norbait, ahoz esaten, orain pasa eskua edo pelota, besotik, belaunetik, hankatik, eta mina ematen dizun zona horretan, gelditu. Eta presionatu, edo laztandu, edo sentitu. Gero hori, paper batera pasatzen dugu, adibidez paper hau, gorputz baten eskeletoa azaltzen dana, eta markatzen dugu nun sentitu dugun mina. Eta hori teorikoki gero lotzen dugu psikosomatikarekin edo, eta ikertua dauden harreman batzukin, ez? Igual buruko minak eragiten digute insomnioa, jakeka, hemen kokatuta dauden minak, ez? Edo bihotzekoak igual, ez dakit, lotura horiek egiten ditugu gero, eta hori ere eskertzen dute parte hartzaileek. Beste bat izango litzateke, MDR edo begien desensibilizazio sistematikoa, teknika hau ere supererretxa da eta etxean aplikatu daiteke, arkatz batekin edo behatza jarraituz, eta honek bilatzen duena da bi hemisferioak orekatzea. Hemen gorriz ikusten dugun honetan, izango litzateke burmuin bat gehiegizko karga mentala daukena. Ari dana gehiegi preokupatzen iraganeko arazoekin eta etorkizunean oraindik existitzen ez diren arazoekin. Bai? Gogoratu, iraganean dauzkagunak tristura eragiten digute eta depresioarekin lotura egon daiteke. Existitzen ez den etorkizunarekin gehiegi fokatzen barin bagea, hor antxietaterako aukera gehiago. Eta hemen, izango litzateke gorriz, azaltzen dana gehiegizko karga mentala. Eta teknika horrekin, eta mindfulnessarekin, arnasketarekin eta bar, saiatzen geana da lasaitzen eta hiperestimulazio hori isiltzen. Bai? Mindfulnessa aipatu dugu, izan daiteke ere Jacobsonen teknika, izango litzatekela gorputzeko muskulo eta giharrez berdinak erlaxatzea, horrekin batera buruko karga hori eta zarata eta preokupazioa eta ardura isiltzen dira, edo juizioak gure epaile nagusia gugea. Orduan hori, edo pentsamendu negatiboak, irrazionalak, hori, saiatzen gara erlaxatzen, gorputzari esker, gorputzaren erlaxazioarekin batera, eta horrekin oreka, ez da? Cuerpo-mente oreka hori, ez? Yoga, la silla, eta gero ja bukatzeko, esan dugu bidai pertsonal badala, taldeka egitea komeni dana, etxeko lanekin lagundua dagona, eta egiten duguna da hausnartu, asko hausnartu eta asko pentsatu, ez? Eta hausnarketa gai oso polita edo potenta izaten da soledad o solitud, ez da? Estar sola no es lo mismo que sentirse sola. Eta beste esaldi bat izan daiteke, no hay amor suficiente en este mundo para llenar el vacío de una persona que no se ama a sí misma. Eta horrek askotan harritu iten gaitu, ez? Bakarrik nago, fisikoki bakarrik nago, baina ez naiz bakarrik sentitzen. Edo bakarrik sentitu naiteke, eta jende zinguratuta egon. Bikoteekin, seme-alabak, eta bakarrik sentitu, ez? Orduan solituz, hitz honek ekartzen diguna da, holako erraminta berri bat edo esperantza berri bat, ez? La solitud, ¿qué sería? La solitud es una agradable sensación de estar a gusto conmigo misma, ez? Txikitan bezala igual, ez? Gurasok lanen, edo baratzan, edo tabernan, edo euskalo, eta gu bakarrikote ginen, jolasten. Eta bakardade hortatik, zure buruakin konexio oso polita sortzen da, sormena areagotzen da, eta akonpainauta sentitzea gure buruakin, ez? Hori izango zen la solitud. Beste esaldi bat, la soledad en sí es una maestra y el esfuerzo continuo de evitarla simplemente nos aleja de lo que somos. Ematen du bakardadea etimologikoki, soledad, solitario, soltero, soltera, viene de soltar. Eta berez da, askatu besteekiko menpekotasuna edo besteekiko beharra, ez? Orduan, eharra da, komunidade eta sororidade talde batean harremantzea, behin gure bakardadea konkistatu degunean. Hori da pixka bat.
honen moraleja, ez? Eta bukatzeko, deno aipatu dutena, ez? Adimen emozionala, adimen artifiziala, bi hauetako gatazka hauetan, 3 pilare hauek izango liakete importantenak. Autokontzientzia, solituzitza eta komunitate sentimendua. Bueno, dekalogo emozionala ekartzen dugu udalako saio batean, erregulazio emozionalaren blokean lantzen dugun beste gauzetariko bat, ez? Eta dekalogo emozionalan egiten duguna da azkenean errepaso bat antzemateko eta ikusteko ze garrantzitsua den alde batetik gure emozioak identifikatzea, bai, hauei izena jartzea, ze askotan igual galdetzen digute, zer moduz zaude? Eta esan dezakegu, ondo, bueno, ez, labur bilduz, ondo. Edo, bueno, gaur pixkat okerro, ez, gaur gaizki, ez, animoa baxua daukat. Baina, gaizki izan daiteke haserrenago, tristenago, kezkatutanago, asko, ez, gaizkik izan ditzake abizen asko, ez. Horregatik garrantzitsua da jakitea gaizki hori zer den, zehazki zertara ari garen, zertaz ari garen hitz egiten, ze erregulatzeko modua oso desberdina izango da, haserre baldin badago, edo triste baldin badago, edo beldurra baldin badaukat. Orduan, lehenengo pausoa da emozioa identifikatzea, izena jartzea. Gero ere komunikatu ahal izateko, gure ingurukoekin komunikatzeko, laguntza eskatzeko, edo norbaitek eskatzen baldin badigu, entzuten jakiteko eta hor egoteko, apoioa emateko. Eta bukatzeko, lortuko genuke, 3. pauso hori edo urratsa dela erregulatzea. Bakoitzak momentu batean eta egoera zehatz batean behar duen estrategia ezagutzea, autoezagutzaren bidez, estrategia horiek bilatzea, desatseginak diren emozio horien intentsitatea jeisteko, murrizteko. Eta horretarako, dekalogo honek erramentak eta urratsak ematen dizkigu gauza guzti hauek presente eukitzeko, horien kontzientea izateko. Eta nik uste honekin laburbildu degula proiektua, ikerketaren nondik norakoak, liburuaren zati ezberdinak, eta entrenamendu sozioemozionala nolakoa izan litekeen edo uste dugun bidai pertsonala nola egin daitekeen, ez? Eta hori, mila esker zuen arretagatik, eta ez dakit zalantzarik edo balin badakazute, zuen esanetara gaude. Mikrofonoa daukagu, ze bestela ez da etxetik entzungo, zuen galderak edo zalantzak baldin badituzue. Behar bada, egin dezu esperientzia eta goretik konkretuki. Orduan, nik uste dut asko kostatzen zaigula emozioak, jakin ze emozioa dauzkasun, behar bada 6 edo 7 bat badakigula zer dan, baina pixkat hitzein desuna, ez gea eta gurpila hortan ikusten dira pilo bat, batzutan ez dakigu identifikatzen horiek. Orduan, hori niri iruditzen zait oso zaila dela, ez dakite gauza horiek ikastea gure dadean ja. Orduan ez dakite zure esperientzia nolakoa izan den, zeren taldekin lan egin dezu eta orduan zuri galdetzen dizut, nola ikusten dezuen. Nik truko bat bezala erabiltzen dut, brujula emozionala deitzen diot. Eta egunen baten igual gaina hemen tatuatuko dut. Eta da, 2 galdera itea. Eozein momentutan, ez dakigunen nola sentitzen naizen, baina zozer ez dago ondo, 2 galdera. Bat, sentitzen detenak ondo sentiarazten dit edo gezki. Hori normalen bakigu erantzuten. Ondo edo gezki, izango zala placentero, displacentero. Eta 2. galdera izango zan, nire energia itzaltzen ari zait.
edo aktibatzen ari zait. Eta ja hortik dauzkagu lau kolore, ja hortik dauzkagu lau kuadrante. Eta hortik ja dauzkagu hori emozio plazenteroak aktibazio bajuakin, izango litzateke lasaitasuna, patxara, erosotasuna, poza, plazenteroak, baina aktibazio altuakin, ostra, estitazioa, euforia, kristona alaitasuna, arronago, oiek, ezta? Desubidon bezala. Eta beste aldea juten balin bagea, lehenengo erantzuna balin bada ez nago ondo sentiarazten, eta gaina energia jaisten dit, hortik, nekea, asperdura, edo tristura, edo bakardaderako gogoa, edo gezkiegona, beldurra. Eta goraka, gezki sentiarazten dit, eta gaina energia iotzen dit, eske me pone como el fuego, izango litzateke aserrea, kanpora kadi joan hori. Eta gero ja kuadrante batean kokatu daitezke emozio pila bat, baina bi galdera hori erantzuna eman da, nik uste pertsona ondo kokatzen dela. Eta orduan ja badakigu, gutxi gora bera, da brujula hortatik beste aldera jutea izango zen soluzioa, ez? Gezki sentiarazten hau emozionek, eta desubidonago, pixka bat jetxi behar dut. Pixka bat lasaitu behar dut. Igual kontestu honetarako ez da hain egokia, arousal edo aktibazio maila oso alto egitzea. Edo gezki sentiarazten nau eta gaina, ez dakit, munduaren kontra bezala nijoa, energia hori kanalizatu inbarko dut. Konstruktibogo izateko, pertsonarekin asertiboki hitz egin ahal izateko, eztabaida edukitzeko baino modu, ez dakit, erabilgarrigo baten. Hori brujula horrek laguntzen digu identifikatzen eta gero ere kudeatzen, ez? Eta zein da helburua edo erronka? Erdia. Erdigune gris hori izango zen osasuna. Euskeraz osasuna etimologikoki da osotasuna, sentirme plena. Eta osasuna edo osoa sentitzen naiz, orekatuak daudenen emozio horiek. Gora nagola, pixka bat jetxi, bera nagola, pixka bat hilo. Ez ondo egi, ez oker, hori, erdigunea, oreka. Takito, osatu nahi dezun? Ez, bakarrik esan hori dela saioetan lantzen dugun jardueretako bat, ez, bakoitzak bere brujula emozional hori marraztea eta saiatzea azkeneko 2 astetan nola sentitu naizen definitzen, ez? Hori, oso altu egon naiz, haserretik gertu, edo baxu, tristuratik gertu, edo beldurretik, ez? Eta pixkat aztertu, ze gainera nola gizakiok zerbait paperean ikusten dugunean, ez? Fisikoki eta aurrean daukagun zerbait ikusten dugunean objektiboki lantzea asko zerrexagoa suertatzen zaigu. Orduan, brujula idazten marrazten dugunean eta aztertzen dugunean azkeneko adibidez 2 astetan nola sentitu garen, oso erabilgarria da gero emozioei hori izena jarri ahal izateko eta gero ja kudeatzeko. Kaixo, arratzaldeon. Txaldean. Bi gauzatxo. Bat da, nik eskatzen nago askotan, gero eta gehiago entzuten du gure artean, gizartean, txantai emozionala, hitz hori. Baina ez da hitza, da, nire ustez, teknika bat. Teknika edo errealitate bat, askotan eta askotan. Eta uste dut, zuek esan duzue, sistema hau edo prozedura hau eta metodologia hau dela nolabait pertsona nagusiengan dementziara edo puntu batera ez heltzeko aurretik jartzen ditugun babes zeak ez? Neurriak. Neurri guzti horiek ez? Prebentzio aldetik. Nik uste dut hori egia da, nagusi gu hemen gaudenok persona nagusia gara, denok, baina niri askotan, irakaskuntza munduan ibili izanak hausnarketa asko mugitu arazi izan dit, ze
bullyinga esate badago, asmakizun hori hitz horrekin, zenbat eta zenbat esperientzia gogor bizi izan ditugun, gure haurtzarotatik aurrera, ez? Eta ja gaztetan zer esanik ez. Eta horre konturatzen zara eta zure baitan, eta nik uste dut guretariko askok eta askok daramagula motxila hori, bai agente aktiboak izan garelako txantai emozional horretan edo pasiboak ere jaso dugulako. Eta motxila hori daramagu. Eta motxila horrekin heltzen gara olako orain daukagun egoera honetara. Beraz, nik uste dut, hau ez da persona nagusien babeserako metodo preventibo bat bakarrik, baizik eta erabili beharko genukena eta kontutan hartu beharko genukena, erabat haurtzaroan ez dakit, baina nerabearoan zalantzarik gabe eta gazteetan, bai, porque ikusten dugu egunero, bai eskoletan, bai haurtzaindietan ez, baina eskoletan zalantzarik gabe, estudioetan holako egoera bat. Hau da, txantai emozional. Emozioak erabiltzen dira txantai egiteko, manipulatzeko beste persona. Eta hori gero horrek markatzen gaitu, markatzen dugu eta eramaten dugu. Eta gero beste gauzatxo bat, hor aipatu duzunean gorputzaren metodologian barruan, gorputzaren eskanerra egitea, horrek zeo zer ikusia dauka osteopatiarekin esate baterako? Zunik lehenengoa erantzungo dut eta zuk bestea. Biak bietatik. Eskerrik asko. Oso osnarketa polita da, egin dezuna, ze egia da, gu gaudela zuzenduta dementziaren prebentziora eta depresioa, antxietatea eta bakardadea ikusi direlako dementzia garatzeko arrisku faktoreak direla beste hainbaten artean, ez? Baina gure ikerketa taldean, Qualiker ikerketa taldean, adineko pertsonekin ikertzen den edo dugun hildoa daukagu, baina baita umeekin ikertzen dutena ere. Eta gu badaukagu kide batzuk gaur egun emokurs proiektua aurrera eramaten ari direnak, eta izan ere beraiek planteatzen dutela da adimen emozionala ja 3 urtetatik edo hiru urtetatik aurrera landu daiteken zerbait dela. Ja txiki-txikitatik horrelako arazoak prebenitu ahal izateko. Bullyinga eta txantaje emozionala edo horrelakoak. Orduan, geroz zorionez, geroz eta presente dago adimen emozionala beharrezkoa dela gure bizitzako arlo askotarako. Pixkat osatzearen informazioa, nik esango nuke haurtzaindegitik ere. Aipatu dezula hor etapa hori txiki-txikitatik, jaiotzen geanetik izaki emozionala geha, eta gure behar emozionalak identifikatzen dakigu eta adierazten dakigu. Lehenengo urtea bete arte ez dakigu hitz egiten, ez dakigu hitza jartzen, baina badakigu adierazten. Oraindik ez daukagu hizkuntza, baina badakigu adierazten, negarraren bitartez, gosea daukagun, edo besoak nahi ditugun, haserraren bitartez ere bai, desoroso gaudenean, eta orduan haurtzaindegietan eta aurreskoletan ere lantzen da. Emozioen adierazpena, emozioen identifikazioa eta emozioen kudeaketa hori konplexoagoa da. Horrekin lotuta ere, beste hausnarketa bat edo, gaur egun bullying da zezenketa. Eta hor, lidergoaren nahia, bestearen gainetik jartzeko nahi hori, nire autokontzeptua bera kolokan dagoelako. Eta sare sozialekin, internetarekin, adimen artifizialarekin, dena oso azkar dijoa eta oso brutal dijoa gaia, ez? Orduan, inoiz baino beharrezkoa da gure buruaren jabetzan entrenatzea. Gure buru jabetzan entrenatzea, txikitatik. Eta guk bideratzen ditugun proiektuak ikastetxeetan dira. Baina etxeetatik hasi behar dugu, parkeetatik, umeak hasten diranean burrukan, liskarroiek nola kudeatu, bakoitzan gezkigona ateratzeko, eta barrez.
Eta bigarren galdera osteopatiarena, oso interesgarria, eta ni ez naiz bat ere aditua osteopatian edo fisioterapian, baina kiropraktikak adibidez, azken aldian nire interesa piztu du, eta kiropraktikaren helburua da gure nerviosistema, sinpatikoa eta parasimpatikoa orekatzea. Eta azkenen nik uste dut, gu joan gaitezkela sintoma batzukin, gorputzeko atal ezberdinetan kokatutako sintomekin, baina kiropraktikoak azkenean, entzuten zaitu, baina egiten duna da, gorputzeko atal ezberdinak orekatu. Eta nerviosistema zentrala orekatu. Orduan, eta gero ateratzen ze azkenen sintomatologia horiek gutxituta, ez? Orduan bai egongo dela lotuta, body scan hori egiten dugu norbeak bere buruarekin, bere etxean, eta azkenen profesional baten gana juten zeanen, berak badaki, ez? Gutxi gora bera, ze dolentzia edo ze sintoma dagoen erlazionatuta gorputzeko atal bakoitzarekin. Bai, kiropraktika, osteopatia, bai, eskerrik asko. Ez dakit hausnarketa gehiago, piztute diren. Etxetik ez dakit parte hartu dezakete. Vale. Gizarte jerarkiko batean bizi gea. Bai. Eta orduan oso zaila dela buelta ematea. Behar bada, igual oso desanimatuta nagoelako, baina bai. Buelta eman zerri? Esate izut, azkenean, aipatu indezu, bullyingak eta oso azkenean da, Bai, indarkeria. nahia, jerarki bat bizi gehalako, eta orduan, azkenean da, zein dagoen gainean eta zein azpian. Eta hori da, nik uste dut gizarte batean ikusten den leku guztietan. Orduan, ez dakite, ze aukera daude horrei buelta emateko? Jerarkiari giro emateko, Bai. jerarkiari gabe bizitzeko, botereari indarrak kentzeko. Azkenean, heziketa ere, behar bada oso polita eta ez dakize, baina azkenean errepikatu egiten dugu. Modelo hori. Ez dakit. Bai, nik uste, ez dakit, ohitua gaudela kanpotik barrura bizitzea, eta saiatu behar gela barrutik kanpora bizitzea, ez? Eta norbeak indarrak kentzea, kanpotik datorkion botere horri, ez? Umeekin entrenatu izan dugu, hau esan dit, edo eskolan, ez? Mai amau, tonto del culo, imaginatu. Eta, jarri naiz, eta gero, zinun konzentratu, zinun ikasi ezak izer, eta entrenatzen dugu, hitz hori, edo intxurt hori, edo gutxieste hori, edo botere joku hori, ez da lazu baino gehiago. Eta hori saiatzen geha, role-playingan bitartez, kentzen indarra botere joku horri, txiki-txikitatik. Barrutik bizitzen eta onartzen, teknikaz de tercera generación, onartzen daukagun hori, ez? Baina, karo, testu inguraren eragina oso fuertea da, bai. Horregaitik esaten genuen, eskolaren eragina, kalearen eragina eta etxearen eragina, ez? Triangulatu beharko genituzkela, baino da poliki egin beharreko zerbait eta mundua oso azkar dijoa. Bai, takit zeu zer piztu dizun zuri. Ez, gogorarazi nau, saioetan horrelakoak ere, horrelako hausnarketak ateratzen direla, eta askotan igual baita esanez, ezakin horekin hitz egiten hasten naiz, eta ezinezkoa da bera ni ulertzea. Ez na ulertzen, beti dabil kontra. Claro, hemengo lana edo gu saiatzen gean alantzen da bakoitzaren boterea, ez? Bakoitzak duen ardura, ez? Azkenean zu ze punturaino egin dezakezun zerbait eta gainontzekoa bestearengan gelditzen da. Zu puntu bateraino iritsi zaitezke, baina ezingo duzu pertsona bat aldatu, bakoitza bere burua aldatu nahi ez baldin badu, ez? Eta hori ere kontzientzia hartzea horrengan garrantzitsua da. Horrekin lotuen ni pixkat... Euskeraz etimologikoki buru jabetza
nire ustez osasuntsuagoa da erderazko empoderamiento edo inglesezko empowerment baino, ez? Beraiek botere hitza erabiltzen dute. Esan nahi dute, el poder está dentro. Baina berez da, buru jabetza, soy dueña de mi mente, no de una cabeza física, soy dueña de mi mente. Por tanto, esan duna nahiak hasieran, las emociones surgen en la mente. Soy dueña de mis emociones, de mis sentires, de mis pensares, de mis haceres. Soy dueña de mí. Ez? Horregaitik, hortan entrenatuko bagenu, ez? Barrutik eta neretik bizitze hortan, barrutik kanpora, eta hori boterea, daukagula, ez? Con los derechos asertivos, con el body scan, teknika guzti hauekin, ez? Gogoratuz behin eta berriro, nor naizen ni ez ahazteko, nire identitateaz. Garrantzitsua. Bueno, listo orduan? Vale, gure partetik eskerrik asko. Mila esker. Parte hartzeagatik. Bai. Eskerrik asko. Mila esker. Eta ez dakit.